Aquí está la Cueva Arriba Abajo. Aquí está la Cueva Arriba Abajo. Aurelio Miquel, solución. Aurelio Miquel, solución. Haiek badute lana eta haiek prest daude alokairu bat ordaintzeko. Gertatzen dena da, ba, fondo buitronek ez duela ezer jakin nahi eta kutxaren bidez esan digute hori ez dutela, bai, ez dutela negoziatu nahi. Eta guk eskatzen duguna da negoziatzea haiekin eta proposatzen duguna zentzu duna da eta tristea da, pues haiek etxea izatea libre eta erabili gabe eta bitartean bi familia kalean. Hori da onartezina eta horregatik jarretuko dugu hemen beharrezko izango den denbora. Hori argi du. Ni casa sin gente. Ni gente sin casa. Ni casa sin gente. Ni gente sin casa. Zergatik ez dute hori negoziatu nahi? Haiek egon dira, orain aldaketa gertatu da, haiek prest daude ordaintzeko eta alokairu soziala, bizik eta normala dena gaur egun, garestiak izan arren, baina bueno, normala dena prest daude ordaintzeko, aukerarik dutelako, eta ez dugu ulertzen eta ez dugu onartuko haiek egindako erantzuna. Now, chapter 3 and 4.